gizarte babesa, eta pertsonak izan direlako eta izango direlako EAJak garatu dituen politika guztien ardatza. Eta harro gaude. Harro gizarte babeserako eredu horretaz, bereziki Gipuzkoako ereduaz. Gehien bat behar dana estilo bada. Estilo bat, humanista, gu humanista geha alderdi bezala, orduan jarrera horiek bultzatu behar ditugu. Eta orduan ez dut zalantzarik EAJak ondo egin dezakela iraganean ondo egin zuelako. Lehenetsi gizarte babeserako sistema, pertsonak dira gure politika guztiaren ardatz, bideratu behar ditugu administrazio publikoen baliabideak konbinatuz baita ere aberastasuna sortzeko sistemak edo baita ere neurriak, eta finean pertsonak ardatz jarri berriro eta horiek atenditu behar dan bezala eta pertsonek merezi duten bezala. Azken finean pertsonen dignitatea dago jokuan eta pertsonen dignitatea da benetan zerbaitek merezi balin badu pertsonen dignitatea da merezi duena. Beti esan izan du, emakume eta gizon librez osatutako herri libre bat. Pertsonak behar dute askatasuna, lana, kasuan laguntza, baliabideak. Pertsona izan baldin bada ardatz, hori da etorkizunare begira ere, proiektuaren nik uste muinen. Partekatu nahiko nuke Kongon erabiltzen den esaera zahar bat, eta da, las huellas de las personas que caminaron juntas nunca se borran. Eskerrik asko.